Jesukristorik gabetan ez da evangeliorikan. Ura gabe elizek ez dute baliorikan. Maitatzen dut Jesukristo bihotzetikan. Okerra eta zuzena dira bi hots etikan. Arek juzkatuko gaitu guztiak gero. Zuhur izanen garede batzuk, besteak ero. Orain esaten dudana ezar kontuan, potorik espaitut egin behar puntuan. Bertsolariak gagode beti, neburriak loturik, bederatziko batean ez diet oieri eginen saluturik. Hoek dira nire kontrario aldrebesak, maitatu behar ditut, haien bertuteak aipatu behar ditut. Jainkoak hoien bekatu latzak nolatan juzkatuko ditu? Satan deabruaren azioak nolatan puskatuko ditu? Plaza honetan ez dago inor entzule, haien galderei esnatzaie oraintxe egonen ni erantzule. Nola diot inori esplikatuko frutuen parabola, iarrik badago Gernikako arbola?